Eta orain, Pixu super harineko Espainiako txapelketa ikusiko dugu. 63 kilo eta erdiko muga. Horrela da bai. Batez ikusi dugu Javier Castillejo, Espainiako Federazioko presidentearekin batera, Antonio Martín Galán jaunarekin batera. Eta Laster direineatuko zaizkigu bi protagonistak, Nacho Mendoza eta Juan Carlos Quin Daluz. Nacho Mendozak orain arte ere tituluak beraganatu ditu, esate baterako Fedelatin izenekoa. Volodymyr Kravetzen aurka eskuratu zuen 2011an, Ukrainan bertan. Eta Alemanian, nazioarteko federazioaren kontinente arteko titulua Ramon de la Cruzen aurka 2013an. Presentamos en primer lugar al boxeador que va a ocupar la esquina azul. Llega de Canarias y lo hace con un récord de 9 victorias, 2 por KO, ninguna derrota y 2 combates nulos. Damas y caballeros, demos la bienvenida a Juan Carlos Quin Daluz. Adator Tenerifeko mutila. Lehenago Sandor Martin aipatu dugu, aurre hemen dagoela, saio hau ikusten, eta uztailaren 18an, okerrik espada, ordizian boxeatuko du. lehen ere bertan boxeatutakoa da. Bai, bai. Eta bertaratutakoak benetan hau bete hortz utzi zituen. Hauxe da Quin Daluz, 9 irabazi ditu, hietatik bi KO bidez. Galdutakorik ez dauka, bi berdindu ditu, metro bat eta 75 sentimetro, 62 kilo, 700 gramo. Damas y caballeros, de Vitoria-Gasteiz, con un récord de 38 victorias, 23 por KO, 9 derrotas, 2 nulos, Nacho Hortze dator. Hortxe duzue, Gasteizen bizi den kolonbiarra. Honek ere bere herrialdean egindako norgehiagoka ez gain. Hainbat herrialdetan boxeatu du, esate baterako Erresuma Batuan, Italian, Alemanian, Ukrainan, Errusian, Herberetan, eta gaur Espainiako txapelketa jokatzeko aukera izango du, bigarren aldiz. Joan den martxoan, Bartzelonan Sandor Martinen aurka boxeatu zuen, eta galdu egin zuen puntuetara. Norgehiagoka etzen bukatu, aurrez lesio bat izan zelako.
Bueno, entzun beharrekoak entzun ditugu, eta orain lanera, ez da? Bai, hoxe. Esto es deporte, esto es boxeo. Recordamos 10 asaltos de 3 minutos por el Campeonato de España Superligero. Norgehiagoka 10 asaltora da. Ikusiko dugu denak agortzen dituzten, edota norbaitek lanak lehenago bukatzen dituen. Hor duzue, Kanarioa, eta 6 urte ditu, 9 irabazi, galdutakorik ez dauka, berdindutako 2 bai, eta Nacho Mendozak, 28 irabazi ditu, 9 galdu, 2 berdindu, guztira 23 KO. Epaileak erdialdea deitu ditu, Aioza jaunak, Andaluziatik etorritako epailea. Eta aurkiko epaileak, Alfredo García Valladolidetik, Jesus Matilla Burgosetik etorritakoa, eta Lázaro Carrasco Madridetik ere etorritako beste aurkiko edo maileko epailea. Danak. Norgehiagoka astera doa. Primer asalto. Ez dakit aipatu dugun Pedro Maio, baina Espainiako titulua jokoan dagoenez, 10 asaltorainoko muga izango du gaurko lehiak. Gogotxu ekin dio Nacho Mendozak. Aber gainean behintzat bera bosalari gogorragoa da, sendoagoa. Eta Tenerifetik etorritako Juan Carlos Daluz. Estilistagoa, distantzi luzean boxeatzea gustoko duen horietakoa. Bat bikoa dotore sartu dio Nacho Mendozak. Berriro ere eskerra zuzenean. Ekin distantzian Tenerifekoaren alegina. Alegin berria, baina ondo goiztu du bere gorputz eta aurpegia Nacho Mendozak. Bai, ezker krotxeteristea lortu du. Ezker gantxoa. Ezker zuzenekin alegin berri bi. Nacho Mendozak ezkerra iristea lortu du. Daluzek. Patrikoekin alegin berria, baina orain gontan ondo geratu du. Alegina baino ez. Bai. Eta ezkerra ondo erabili du, ez gibel ingurua zigortzako, baina bai krotxetean, baita bigarren ez ere. Ezker eta eskubiak. Ondo Mendozak. Eskubiarekin errepikatzen alegin du da, baina esku lortu. Hor bai. Eskubi zuzena iristea. Amarra saltora egin beharreko lanak direla eta lasitasun pixka batekin ekin diote, Astia badauka.
Uste dut Nacho Mendozak alde hortatik abantaia pixka bat baduela, konbate gogor eta luzeak egitea ohituagoa bai dago Tenerifeko bosalaria baino. Bai, Nacho esate baterako, amabi asaltora ere boseatu du. Segundo fuera. Kindaluzek, ostera. Segundo salto. 10 asalto behin baino ez ditu egin. Eta Euskaldun baten aurka. 2013ko irailean Andoni Gagoren kontra. Ezker zuzena, bai lehengo serian eta baita oraingoan ere iristea lortu du, babesaren erditik. Eskubiarekin ez du lortu helburua. Hor eskubiarekin ez, baina ezkerrarekin lortu du bai. Daluzek, Nacho Mendoza harrapatzea, eskubiz ondo erantzun dio, baita bitan ere. Gasteizen bizi du bosalariak. Eskerkada zuzena sartu dio, gero eskubiarekin Matrius oso ondo harrapatu dio. Persari gabe, itzutu gabe, baina pixkana bere lana egiten ari da Nacho Mendoza. Lau bost golpekin alegindu da Tenerifekoa, baina ukabilkada bakarraz du lortu, hortxe berriro ere ikusi dugun moduan. Eskubiarekin ezin hobeto harrapatu dio aurpegia berriro Nacho Mendozak. Gero esker zuzena askatu du. Eskuinka da beldurgarria. Bai, itxura guztien arabera distantzia hobeto eta lehenago aurkitu du Gasteizen bizi den bosalariak, beste ezker bat babesaren erditik. Ezker eta eskubiak, beste ezker zuzena. Bigarren asalto hau argi samar dominatzen ari da Nacho Mendoza. Nik uste dut zenbat eta presio gehiago sartu, erresago lortzen ari dela bere helburua. Beste ezker zuzena babesaren erditik. Bikoekin alegina, eskubiz erantzun alegina Daluzek. Eta bat bikoarekin amaitu du asaltoa. Inork zalantzarik ez izateko moduko asaltoa izan da. Hor dituzu errepikatuta. Ukabilkada batzuk. Honenak, zehatzenak, Nacho Mendozak sartu ditu. Bai, bigarren asaltoan ikuste dut Tenerifekoak oso ukabilkada gutxi sartu dizkiola Mendozari. Mendozak erasoan zehatzagoa izateaz gain baita bere trebezia erakutsi du Daluzen ukabilkada alegin horiek zerezean utzita. Tercer asalto. Bueno, erasokorrago irten da, distantzi luzean lehiatu nahi du Daluzek, Tenerifekoak, baina orain arte dintzatezko ukabilkada bakarra lortu.
Ezkerkada zuzena, bitan Nacho Mendozak. Erantzun alegina berriro ere zerezean. Ezkerra bai, Nacho Mendozak. Eskubi bat iristea lortu du, gantxoan. Daluzek. Hor ezker krutxeta ere iristea lortu du. Ezkerkada zuzenak sartu dituzte hor. Biek. Bai, kolpe zuzenekin alegintzen ari dira biak, baina ez zait iruditzen Natxori distantzi hortan lehiatzea komeni zaionik. Bikoekin alegina, baina ezerezean Nacho Mendozak ezker jarraian askatutako beste ezkerra bai, baina erantzuna ere ona bitan Daluzek lortu bai du bere helburua. Zuzenekin, distantzian sartutakoekin lanean ari da Kanariatako bosalaria, baina ukabilkada sendo garbirik lortu gabe. Ezker zuzena bai, bat bikoekin erantzun alegina Daluzek. Usulari Kanariarraren inguruan dauden batzuk hortik bota egin ditu epaileak. Kanariarraren jarraitzaileak dira. Hori jantzita daude. Ondo! Hor deskuidatu inda Nacho eta bi kolpe irentzi behar izan ditu. Baina nare asaltoa berarentzat. Nika Kanariarrari eman diot. Bai. Kolperik indartsuena Natxok sartu du, baina bestela lan gehiago egin du asalto hontan nere iritzian Tenerifekoak. Ezkerra ondo erabili du. Natxori ez zaio komeni distantzian lehiatzea. Egurrean sartu behar du distantzi motxago batean. Eta hor bere jakituriak erakutsi. Hasi bezain azter sekulako eskuinkada sartu dio. Berriro ere ondo. Nacho Mendoza, beste behin ere bai, jota dago Kanariarra. Bai, Gau agertu. Bai, erorketa justua, baina bai. Ez da erori soka gainean geratu delako. Rekuperatzeko gai den. Bai, ikusten sasoionean dagoela, baina harri dago Nacho Mendoza orain bereak eta bi eta presio guztia jarriko duela. Gaina, beste ezker gogorra. Baina alduen guztietan, hori ez da legezkoa, heldu egingo dio. Dioke epaileak. Gaua lortu nahi du Nacho Mendoza, baina ez dio boseatzen usten besteak. Berriro ere aurpegia oso ondo harrapatu dio. Badaki dagoeneko bera baina gehiago dela, indartsuagoa dela, eta konbatea kaos irabazteko ahalmena baduela Nacho Mendozak. Orain ez du itzutu behar, baina presioa ere ez du utzi behar. Alduen guztietan,
oratu egiten dio. Bai, bat biko gorrak irentxi bere izan ditu, hori dala eta berriro ere bere ala ikusi dugu nola heldu duen. Nola edo ala zuti bukatu nahi du asaltoa Tenerifeko mutilak. Ezkerrarekin lortu du bere helburua. Buruaren atzekaldean jotako beste legez kanpoko kolpea. Kanariarrak. Baina nik uste du zertze baita rekuperatu dela, Juan Carlos Daluz. Bai, hastia izan du. Unerik larriena pasadu, beste eskubi gogorra sartu dio eta berriro ere kaltetuta dago. 20 segundo inguru. Eta erreakzio polita izan du Kanarioa. Bai. Baina ez du itzutu behar, lana ondo egiten ari da, biko berrirore gogorra eta salto haukaoz irabaztea lortzez badu argi dago konbatea erabat bideratzen ari dela Nacho Mendoza. Minutu bat dauka orain errekuperatzeko Daluzek, baina hartutako Ipoianen eragina hor geldituko zaio. Bai, hortan ez da inolako zalantzarik eta kartulinetan ere gauzak desente argitu direla esan dezakegu. Hortxe ikusten ari gara knockdowna erorketa zenbaketa erakarri duen erasoaldia. Ezkerrarekin eutxi eta eskubi ezin hobeto sartu dio Nacho Mendozak. Segundo fuera. Quinto salto. Azera! Zistrin guztiak entu dizkio bat-batean. Lehortu dizkio bai aurpegi eta inguruak. Gure ganaino iritsi dira Zipristinak. Beste eskubi karagarria. Matraiezurra ezin hobeto harrapatu dio, baina hala ere ez da lurrera joan. Juan Carlos Kin Daluz. Gerringurua ere zertxo bait ikutu beharko lioke Nacho Mendozak. Eskubiarekin horregin berria. Oiek ez dira legezkoak, trabatuta daudela ez da legezkoa jotzea. Baina epaileak zerbait esaten ez dion bitartean. Hor konpon. Horrelakoak egiten jarraituko du. Ezker krotxe eta matraiezurrea. Baina argi dago unerik larriena gainditu duela, Kanariarrak. Bai. Horgeauka desente nahaztu da. Bai, hasiera batean
Tenerifeko bosalaria distantzian eta era hortan bosatzeko aleginak egin ditu, baina azken minutu hauetan konbatea nahasten alegintzen ari dena bera da. Ez dakit ez ote zaion zauriren bat ereki Tenerifeko bosalariari. Bai, bekoki inguruan modola dauka. Ezker begiaren goikaldean. Eta salto berri bat Nacho Mendozarentzako, naiz eta salto hau ez da izan lehengoa bezain dizdiratxua. Daluzen mesederako noski. Hor Matraie Zorra ondo harrapatu dio. Baina Nacho Mendozari helduz, nola edoala, zuti jarraitu du Kim Daluze. Hortxe ikusten ari zarete, eskuin bekainean, zauri txiki bat daukala Tenerifeko mutilak, baina ez da itxura baten zauri larria. Odola ere gutxi botatzen du, eta 6. Sexto salto. Bueno, itxuraz, 6. honen azera gogotxoago ikusten ari gara Nacho Mendoza. Ara! Irripar eginez, erantzun dio Daluzek, baina kolpe galant hartu du hor. Bat bi irukoa. Eskubia iristea lortu du. Ezker zuzenarekin jarraitzen du erasoan. Nacho Mendozak ezker krotxeta eta jarraian kolpe nahasiak. Ezkerra gerri ingurura ondo sartu dio, gorputzez gorputz zeudela Nacho Mendozak. Ezker zuzena, baita eskubia ere, beste ezker zuzen bat. Nacho Mendozak. Bikoekin alegina, baina ez da nahi bezain zehatz eta sendoa izan. Hori bai. Eskarka da bikaina. Errepikatzen alegindu da, baina bigarrena ez da lehen da bizikoa bezain sendoa izan. Arriba ere, eskarka da krotxeterara Mendoza. Eskubia oso ondo, ezkerrarekin ez du lortu, jarraitzea erasoaldiarekin, baina eskubi sendo eta zehatza sartu dio. Gasteitzekoak. Bak bi irukoarekin erasoaldi berria. Ondo, ez du bere gerri ingurua ere Nacho Mendozak. Eta orain honetan bai. Ezker krotxet benetan zoragarria sartu dio. Liburuan datorren modukoa. Altxa bai. Bai, eta nik ez dut errekuperatadoa dagoela. Baina... Ez dela zutituko emate zuen, baina... Erori den modua ikusita, baina sasoi ikaragarrian dago mutila. Oso gaztea da. 10 segundoa. Eta bigarren erorketa dagoeneko. Boseo erakustaldi egiten ari da Nacho Mendoza. Bai, oso eroso zegoela ikusten ari ginen asalto hontan zehar. Ikus ditzagun berriro izandako ukabikadari. Eskubi hasieran irentsi behar izan duen eskubia izan da hori.
irrifarrarekin erantzun dion eskubia. Baina knockdowna ekarri duen kolpea ikusten du errikitan nago. Hori ez, bai antzerako izan da. Ea, lurrera bota duen ukabilka da ikusteko modirako nortxe. Nola erori den ikusita. Ez zirudien ez altxatuko zenik. Ez, norgehiagoka hortxe bukatuko zela ematen zuen, baina ez. Zazpigarrenari hasiera eman diote behintzat. Eta Nacho normala denez gero eta erosoago, eskarmentu handia du eta baki azken finean ez duela gehiegi itzutu behar. Hauxe da, Nacho Mendozaren 50. borrokaldia. Bada zerbait, Bai, hoxe. Eta normala denez momentu hontan Tenerifeko bosalaria Juan Carlos Quindaluz kezkatuagoa dago kolpeak ez iristearekin, bera erasora joatearekin baino. Atzera jo behar izan du berriro ere Tenerifekoak. Presio handia jartzen ari zaio Nacho Mendoza, beste esku bat iristea lortu du. Bada ustiz ere gehiegi eluk itxutu behar, konbatea erabat bideratu baidarama. Bai puntuetara norgehiagokak ez dauka kolorik. Hor estropozo egin du. Batikoa beste eskubi gantxoa ere ondo sartu dio Nacho Mendozak. Bai, beste bi ukabilkada gogor sartu dizkio buruaren atzekaldean eta hor trabatua daudela jotzen ari zaio Tenerifeko bosalaria Nacho Mendozari. Hala ere, Quindaluz ez da denpora pasa etorri, Ez. Inondik inora. Mogitziari ekin dio orain. Tenerifeko mutila. Beste bi ukabilkada sartu dizkio. Matraizurren albo biak zigortuz. Eta zigorrak nik uste dut faktura pasatzen hasi zaiola, Bai. Jota dago. Bai. Jota baina gehiago esango nuke beteta, Pedro Mari. Beteta, helduta. Kolpez beteta bai mintzat. Bai. Eta zagar zaharraren antze ere osta zitzilik jarraitzen duela. Bai. Bueno, 8. ekingo diote. Bai, eta martxa honetan ez dakipa asalto guztiak ez zituzen agortuko. Naiz eta dominatzaile garbia Nacho Mendoza izan. Octavo salto.
Eskubia ondo, ezkerrarekin ez du helburua horren argi lortu. Nacho Mendozak. Berringurua ondo zigortu dio Tenerifekoak, baina goikaldean erantzun Nacho Mendozak baita ezker zuzenarekin berriro ere, baita errepikatu. Bardikoekin alegin berria, baina ez da nahi bezain sendoa izan bere eskubia. Hor ukabilkada gogorra iritsi zaio. Eta horrelakoetan, sarritan aprobetxatzen du Kanariarrak, legez kanpoko golpere mazartzeko. Hor eskubizondo harrapatu du, berriro ere dantzatzeko goak. Piztu zaizkio, sortu zaizkio Tenerifekoari. Gure atzekaldean dagoen ikusle batek esandakoa aipatu behar dugu kasu honetan. Hau boxeoa dela, ez dantza. Hori esan dio Daluzi. Bai. Daluze ondo daki hau zer den, baina bakoitzak hor sokabarruan dagoenean alduen egiten du. Eskubia, ondo, bai, ezin hobeto. Beste behin ere, aurpegia harrapatu dio kolpe zuzen batekin, baina gero bat bikoa sartzen saiatu da eta ez du bere helburua lortu. Beste bi ukabilkada. Bai. Nacho bere ukabilkadaren bila dabil, kaos amaitu ahal izateko eta hori dela eta konfiantza pixka bat gehiagirekin ari dela esango nuke. Bardikoekin alegin berria, baina orain bai, errepikapen hortan lortu du eskubia behar bezala iristea. Eta Pedro Mari hori ere esan behar. Ezker profundo harrapatu du bai. Sasoi puntu ikaragarrian rineratu da Tenerifeko bosalaria, Zehartu dituenak hartu eta oraindik ere horrela jarraitzea. Beste bat. Eskubiko gorra, bai. Eta kolpe bat hartzen duen bakoitzean, herriparra egiten du. Bi zauri ditu, dagoeneko Tenerifekoak. Eskuin bekainean eta eskerreko begiaren azpikaldean. Baina bederatzi garranea heldu da bintzat. Eta merito galanta dauka. Bitan joan da lurrera. Beste une batzuetan ere larri samar ikusi dugu. Kolpe latzak hartu ditu. Baina errekuperatzeko almen ikaragarria erakusten ari da Tenerifeko boxeolak. Bai, tipo gogorra da. Hori inork ezin izango dio aurpegiratu. Ara, asalto amaieran jasan behar izan dituen ukabilkedatariko bat. Noveno asalto. Ezkerrarekin neurri hartu eta eskubiarekin lortu du kolpe zehatz eta garbia, ezker krotxeta. Egia esan Nacho Mendoza oso eroso ikusten da rinean, Ezker zuzen bi babesaren erditik. Eskubia, ezkerrarekin neurri hartu ondoren. Ezker krotxeta, ezker eskubilekin alegin berria, baina ondo ezten ari da bere aurpegia azken une hauetan Carlos Taluz, Tenerifeko txapeldun gaia. Kasotan biak dira, txapeldun gaia. Bai. Pixu supernainiko Espainiako txapelduna Andor Martinsen, baina bere titulua
Utzi egin zuen, Nacho Mendozaren aurka irabazita gero. Gazte mailako bikoitza BO erakundearen Gerrikoa jokatzeko, eta orain astebete irabazi zuen. Gerriko hori erakutsi du hemen rinean. Lehenago. Eskubi polita sartu dio Nachok. Konbate hortarako ninegon epaile bezala, rineko epaile bezala izendatuta. Baina beste konpromiso batzuk badakizu eta... Bai. Azkenean ezin izan nuen epaile izan. Tikoekin alegin berria Nacho Mendozak. Bueno, halako baten kagu hartu dio. Ni lehenago hartuko nioke. Bai, hoxe. Bai, hortarako benetan, ez dakit zorrotzegia, baina... Ba, ez dakit Daluzen helburua asalto guztiak agortzea den. Bai, seguro. Irabazte ezinezkoa du suertez kolpere matekin Nacho Mendoza kao usten espadu. Baina bestela ere Daluz ez da jotzaile beldurgarria, posible da gutxi ditu. Batzutan, bai. Ondo harrapatu ezkero eta beste deskuidatu ezkero, horrelako gauzak ikusi ditugu. Gertatu izan dira, poseoan, baina norgehiago hau behar bada zutik bukatuko du Daluzek. Nik uste dut asalto hontan presio handia jarriko diola Nacho Mendozak, Ez dauka horren beharrik. Ez, baina ez zait iruditzen horren errez onartuko duenik puntoetara irabaztea. Susmoa da, ikusiko dugu. Bitan bota du lurrera Nacho Mendozak. Kin Daluz. Baina garaipena asalto guztiak agortu baino lehen oraindik ez du lortu. 3 minutu ditu horretarako. Azken asaltoa, let's round! 10º y último asalto. Berriro ere, ezin hobeto gurutzatu dio esker krotxeta Nacho Mendozak, baina guantearen karria edo zertxo baita askatu gintzaio. Bai, konturatu nahi zirten bezain pronto, Espadarapoa askatu egin zaio hor eta Jose Luis Telaiak berehala konponduko du arauzotxo hori. Bueno, berriro ere lanerako prest. Ea. Ezker krotxeta. Eskubi gogorra sartzen alegindu da Nacho Mendoza. Golpe sendoagoak sartzen alegintzen ari da, asaldo nuen azeratik, Pedro Mari. Eta bizirik amaitzea da Kanariarraren helburua. Honetan beste helbururik ezin dezake izan. Ezker zuzen bi, sartu dizkio Nacho Mendozak. Bat bikoa, ezker krotxet gogorra. Sendoa sartu dio Nacho Mendozak. Arazo ondirik gabe irentsi du Daluzek. Hororeka ere zertxo bait galdu egin du Nacho Mendozak. Norgehiagoka zutik bukatzea lortuko du itxura baten.
Juan Carlos Bai. Kindaluzek, Bai. baina puntuetara ez dago kolorerik ere. Konbatea erabat nahastea lortzen ari da, hor ikusten ari gara nola heltzen, trabatzen ari zaion, ezker besoa berriro kargo hartzen ari zaio epailea, baina asterik gabe geratzen ari da Nacho Mendoza konbatea kaos irabazi ahal izateko. Antxo beldurgarria eskerrez. Bai. Eta berriro ere dantzatzeko gogoak sortu zaizkio, piztu zaizkio, hortxe ikusten ari garen kanariarrari. Orain odol desente isurtzen ari da. Aurpegian zauriua baino gehiago dauka eta gero eta handiago dira. Bueno, ikusi beharrekoak ikusi ditu. Bai. Ba, 89, 89, Pedro Mari, garbi. 10 puntuko aldea. Bai. Gehiago ere izan dela esango nuke. Niri behintzat horrela atera zait. Bi asaltotan lurrera joan da Kindaluz. Eta gainerako gehienak ere Nacho Mendozak irabazi ditu. Asalto batez beste, danak nere puntuaketan. Nacho Mendoza izango da hemendik aurrera. Pisu superrarineko Espainiako txapelduna. Eta une larriak pasa ditu, begi esan, aitortu behar Juan Carlos Daluzek, baina azkenean duintasunarekin eutsi dio lehiari. Bai. Edozein modutan, prestakuntza bikaina erakutsi du. Bai. Errekuperatzeko almen berezia. Eta askotan aipatu duguna, Pedro Mari, galtzen ere ikasi egin behar da. Eta honek gaur arte zekin profesional maila behintzat. Ikasgaia zorrotz eman behar izan diote onartzeko. Bai. Gaur arte galdu gabe zegoen. 9 zituen irabaziak, porrotik ez, eta 2 berdinketa. Laguntzaile faltarik ez dauka. Elkarren arteko besarka da eta bere lantzungo ditugu epaien zenbaketak. Ea! Hombre, hori bakarrik falta zen, hau batez hartutako ez izatea. 6 eta 8 punto. Nik uste... Gehiago izan dira. Nire ustez bai. Bai. Zalantzarik gabe. Hala ere, argi eta garbi irabazi du, hori inork ezin ezake zalantzan jarri, eta Espainiako txapeldunari dagokio gerrikoa ipiniko diote oraintxe bertan, hortxe duzu. Gerriko eta guzti. Eta txapela Tara, haze bi pare. Eta Molinillo ere hor dago. Bai, Molinillo eta Juancho del Olmo. Molinillo, bera ere, Espainiako txapeldun izan dakoa. Bai, eta Juancho del Olmo amaterretan, ederki eta inbatetan egurtutakoa bagara, Juancho eta biok. Gaur egun uztarrian jartzeko hobe gaude, buseatzeko baino, baina, haizu, gureak egin genitu guk ere. Baina orain Nacho garaipen handia lortu du.
garaipen handia eta merezitakoa, bai. Ondo irakatziak dituzu, Pedro Mari. Berehala galdetu du Jose Luis Zelaiakea hurbildu behar duen. Nacho Mendoza, gure ingurura. Bai, orain arte beti hurbildu baldin bada, gaur oraindik eta arrazoi gehiagoz, ezta? Bai, horixe. Jenteak baketan usten dion. Antxinako lagunak agurtzen ari gara. Jose Ramon Argoitia hemen azaldu zaigu. Bai, lehen boksatu duten umeak. Bai. Belada. Benetan interesgarria izan da, denetik izan bai dugu. Ea datorren Nacho Mendoza. Hemen dago. Aiba, Nacho, zorionak. Ea mikrofonoa jartzeko modurik daukan. Inguratu. Nacho, enhorabuena por este título. Bueno, a ver si con la chapela conseguimos ponerte los microcascos. Vale, perfecto. Bueno. Bueno, más fácil de lo esperado. Ha sido una pelea trabajada, pero contento por el triunfo. Bueno, lo cierto es que has dominado desde principio a fin. Sí, una pelea que podíamos dominar porque, como ves, el adversario llevaba pocas peleas, podíamos haber trabajado más y hemos hecho eso, trabajar un poquito más a fondo para, pues, tenemos otra pelea más adelante y pues sí, así te deseamos bastante. De todas formas, parecía que tú buscabas el KO, pero no lo has conseguido. Sí, en algún momento que lo he tenido mal, pues he intentado buscar acabar antes del límite, pero bueno, se ha recuperado bien. Es un peleador que, como habéis visto, ya sabe estar en el ring, ha podido recuperarse y pues hemos seguido la pelea hasta el final. Encajaba todo y además con una sonrisa. Sí, la verdad es que recibió buenos impactos. También lo rodaba muy bien los golpes, por eso pues los impactos eran menos fuertes. Pero bueno, le ha cazado algunas manos y se ha caído, pero se ha recuperado bastante bien. Bueno, hablabas de una próxima pelea, ¿cuándo? No sé, tenemos algo por ahí visto, pero de momento no está todo concreto, pero sí, estamos ahí. En cuanto lo sepa, pues le comentaré. En principio, tal vez cuanto antes, tratar de defender este título, ¿no? Por supuesto, estamos para ello, estamos entrenando para esto y pues nada, seguir entrenando y esperando que haya una defensa y estaremos ahí, ¿no? Vale, pues muchísimas gracias y enhorabuena de nuevo. Gracias. Bueno, eta hemengoa gaurko bukatu denez, Manu, guk ere alde egin beharko dugu, bestela bakarrik geldituko gara eta goizaldeko ordu hauetan badago leku hoberik gau baino egoteko. Bai, baitzat hemen ikusi beharrekoak ikusi ditugu, gaine euskaldunak irabazten, eta nik uste dut gustora irtengo zirela gaur elkartutako zaletu guztiak. Boseo denboraldia honen bestez amaitutzat emango dugu, baina ez pentsa boseoa ikusi gabe geldituko zaretenik, datorren ostiraletik aurrera, astero txapeldun handiei eskainitako saio monografikoak izango dituzue, eta gaur 8, Oscar de la Hoyaren neurketa batzuk, eta gero udan zehar, Castillejo bera, gaur hemen egon dena. Gaur hemen ikusi dugun Castillejo ere. Ronald Wright, Vitali Klitschko. Boseo zaletuek badakite, udan zenonako pastelak prestatzen dizkiezu, Pedro Mari. Bai. Ea gozatzen duten, gu gaur hemen gustora egon gara, Kerman Lejarraga garaipen ederra lortu du, Nacho Mendozak ere bai, gure agurri beroena ikusentzule guztioi, Gabon!